Gure eguneroko erritmoak estresa, tentsioa eta nekea pilatzen ditu. Bizitza osasuntsu eta orekatua izatea inoiz baino garrantzitsuagoa da. Prest al zaude zure ongizateari bultzada bat emateko? Zatoz gurekin, mugitu, arnasa hartu eta bizion. Egunerokotasunak daraman erritmo azkarrak gorputza eta burua alde batera uzten diguzarri, baina oreka berreskuratzeko moduak badaude. Gaur, airean oinarritutako esperientzia berezi bat ezagutuko dugu. Aeroyoga. Pilatesa gure gizartean errotuta dagoen diziplina da. Gimnasiaren eta yogaren arteko nahasketa honekin, giharrak tonifikatu, oreka eta elastikotasuna areagotu eta arnasketaren kontrola lantzen da. Hala ere, azken urteetan ezagun egin da Pilates reformer modalitatea. Aeroyoga da yoga disiplina bat, baina txendana kolumpixuakin, oialakin. Da praktika bat, yogan oso antzerakua, baina kolumpixuai esker lortzen dozu, beste postura batzutara heltzen eta sakontzen apurtxo bat gehiago. Aerojogak dauko jogan estruktura antzerako bat. Hasten gara beti konektatzen gorputzakin, meditazio txiki batekin, gero ja mugimendora juten gare suabe lurretik, eta gero ja hasten gara altzatzen kolumpixora joeteko. Eta hor ja indekie eguzkiaren agurreko posturak edo gerlariak, baina kolumpixuaz. Guitzen gara arnasketarekin batera, hartzen dugu arnaz erdian zabaltzen, eta arnaza botatzerakoan flexionatzen dugu eskerreko hanka eta inklinatzen gare horrutza. Uzten dugu gorputza guztiz asket, ematen dutzegu kontrola hankei. Eta hor solte, uzten duzu jausten zure pixua alde batera eta bestera, eta esploratzen duzu hemen mugimenduak eta posturak eskaintzen dutzuna. Arnaz hartzerakoan bukatzen duzu goian eta erdian, eta suabe arnaza botatzerakoan altzatzen duzu burua, ebatzen duzu oiala, eta inkorporatzen zara. Batez be, askatzen duzula pila bat, bizkarreko tentzinoak, sorbalak, lepua, masaiezurra, buruz bera egotian, gravitatea esker zelan juten zaren askatzen hor, da pasadat, hori zelan onuragarri xadan. Eta gero odol zirkulazioarako be oso ona da. Zintzilik egoterakoan, hori. Ebatzen dugu oiala, jartzen gara hanka puntetan, bi paus aurrera, eta hasten gara inklinatzen ukonduak aurrek aldetik, eta suabe utzi jausten pixua, eta askatu eskuak lurrera, bultzatu lurra eskuekin zure pixua atzeraman eta zabaldu hankak. Bultzatu lurra eta hasia kulunkatzen zure aldaka, lusatzeko hor gorputza albuak. Entendu hor bultzatzen lurra, eta esploratu hau. Eta indarra behar dala. Goioz poliki lantzen jarra, oso modu sutil batian, baina hor da. Ez abitzea flexioak itzen eta, baina indarra hor da, konstante. Altzatzeko, aktibatzen beti zentrua, abdominala, bai. Haten dugu pausa, handi bat eskerreko hankakin eskumatzian, eta hemen hartzen dugu arnaza zabaldu bularra, eta arnaza botatzerakoen aurrera lusatzen hor. Arnaz, hartzerakoan bultzatzen duzu lurra eskerreko hankakin, lusatu eskerreko hanka eta gora zabaldu. Eta bota askatu eta hemen poliki, gerturatu eskumako hanka eta oreka bilatu. Tendu arreta puntu zehatz batian eta bultzatu lurra. Suabe, flexionatu eskerreko hanka eta jeitsi altzatu.
Geratzen duzu, ja, lakoitik, eta ekartzen duzu ezkerreko hanka zure gana. Eta ariketa fisikoa zarago, badago beste osagai garrantzitsu bat, kontzientzia. Hor sartzen da mindfulnessa. Arnasa, oraina eta arreta. Tentsioa askatzeko eta burua lasaitzeko tresna eraginkorra. Momentu batez, gelditu eta entzun dezagun nola lagun gaitzake mindfulness praktikak. Mindfulness da, benetan esan nahi zehatza da, arreta osoa. Bai, orduan, ez da ez da ariketa konkreto bat, ez da praktika konkreto bat, ez da zerbait oso zehatza ariketa konkreto batu dauzkanak, zerbait eitzeko baizik eta bizitzeko modu bat. Bai, azkenean, arreta osoz hemen eta orain eta aukeran epaiketarik barik bizitzeko. Hau da, oso itxuta gare bizitzera, momentu honetan biharrian, atzo zer, biharkoak zer, denbora guztian gare, hemen eta orain biharrian beste edozein momentutan, etengabe. Ni egon biharrian momentu honetan zurekin hitz egiten eta hemen presentzia honetan dago pentsatzen zein izango da hurrengo galdera, zer gertatuko da gero inbiot, eta orduan hemen biharrian disfrutatzen eta bizitzen uneko momentu hau, nago beste baten. Edo nago kezkatuta, lehen ez dut erantzun esan bianaban ez dakiz zer, eta nago kezkakin lehen esan duten, ero esan ez duten zerbaiten bueltan. Orduan, horrek eraitzen dozkuna da, ez egotia hemen eta orain momentu honetan bizizaten. Eta horrek eraitzen dabena da, arreta osoz ez bizitze horretan, gauza asko galtzia edo osotasun horrekin ez bizitzia. Orduan, bada, presentzia horretan eta kontzientzia horrekin bizitzearen kontu hori. Eta esaten da, epaiketarik barik, ze askotan gare, ondoari naiz, geizkiari naiz, hau, eta norbere burua zigortzen, dana etiketatzen, eta norbere burua ondo tratatzen, kontzientzia horrekin, eta pixkat hortik doia. Meditatzeko jartzen gara betiko duintasuna presentzia posturan, jartzen ditugu bi oinak lurrean ondo errotuta, sorbaldak pixka bat atzera, eskuak iztar gainetan, begixak itxita, eta hasten gara poliki-poliki, sudurretik arnasa hartu eta botatzen, ritmo naturalian, bertan eragin barik. Mindfulnessian itzen da berba praktika formal eta ez formalaren inguruan. Praktika formala litzake hori, jarri honetara, meditatzera adibidez, ez? Eta orduan, meditatzeko, badare 1000 aukera. Gehixen ezagutzen duguna da, jarritxa, isilik, begixak itxita, ez? Eta, arnasketari arreta jarritxa, ez? Jarritxa denbora guztian zela sartzen dan, zudur zuletatik, zela irtetzen dan, pixka bat nire gorputzean ze eragin itzen daben, eraman arreta gorputzeko atal honetara edo beste honetara, baina baleike meditazioa, aktiboagoa egitea, meditazioa oinez. Meditazioa oinez ez da pasiatzera joatea. Da, emoten dugunean pausua, kontzientziarekin eta poliki, oso kontziente izaten, nire oinak lurrean jartzen dianean, zela apoiatzen dian, zelan pixua, ez? Joaten dan, edozer gauza itxen duzunean nola, ez? Pixka bat, arreta hor jartzen. Hori litzake gehiago, praktika formala. Eta praktika informala da, gure eguneroko otasuneko edo zer gauza arretarekin egin. Zuek etorri zarete kotxean. Kontziente zarete karretera guztian etorri zareten bide guzti horretan? Ez. Kontzientez garen tarte horretaz, ez dugu bizi izan. Osotasun horretan, ez? Osa, despista huitzen gara askotan, bazkaltzen dozu, jaten dozu papababa, eta derrependian esaten dozu, bukatu dut? Erabaki, gaur lehenengo platerra kontzientziarekin egingo dut. Eta sentitzen dugu aurpegia, burualdea. Ni ondo egotea importantia da, nire harremanak sanuak izateko. Badare baliabide pila bat, nik bai rekomendatzen dut, hasteko hastia taldetxo batekin.
Beti taldiak laguntzen zaitxu, bideratzen zaitxu, motibatzen zaitxu beste modu baten. Bakarrik hasteko, badare gaur egun aplikazioak, CD-ak, kanalak, YouTubeen eta horrelakotan laguntzen dutzuenak hori itxen. Nik uste dut, bakarrik eitxe igual zailtxuagoa dela hasieran. Praktika txikitxak eta horritxeko edo herri askotan daria taldiak laguntzen dutzuenak meditatzen eta urrats txiki horiekin joatezala eitzen. Aeroyoga ezagutzen jarraituko dugu. Suabe, maitzen dugu mugimenduaz, flexionatzen dugu hankak, belaunak bularrera askatu lurra, eskuak buru atzera, menutz jausten pixua, askatu hor, sorbaldak, lipua, burua, masai, ezurra hoa. Hasieran lurretik hasten gara, beraz, hankak indartzen ditxuzu, besuak be kulunpixuakin edo estribuak be jartzen die kulunpixotan, eta hor be injarra, denpora guztian jogan zentrua muladara aktibetia praktikako zer oso esanguratsua da, eta lantzen da dana. Beti pentsatu izan da, yoga lurrekua eta bai aereo behar dela malgua izatiot, ez da hola. Eta gaitza yoga egokitu leke edozein korpuskerai eta pertsonai. Horrek ez gaitu mugatzen. Eta beti leikezu posturak dauko aukera ezberdinak, eta zu heldu zeike, zu eroso sentitzen zaren postura horretara. Hori da egokitzen da zure beharretara eta zu eroso egotera. Hasieran zintzilikatzean ez da danontzako erosua. Hor sortzen da beldur puntu bat, konfiantza behar da, ez da gertatzen ze guztiz engantxeuta soialera, baina bai lehengoko egunien emun laikeola beldurra apurtxo bat, inseguridadia eta 3 saio inoztien konturatzen zara, ez dela gertatzen ezer eta hor guztiz askatzen dozu usten zara, eta hori da politxena, evoluzio hori eta ikustiak gai zarela. Askotan ikusten dugu irudi honek Instagramen edo hori telebistan, jendia zintzilik eta esate dozu, hau nik ezin dotein, baina bai aldozu, ez da bier ezer. Berez isa, ez duzu biherrin jarra, ez duzu da konfiantza eta ez gabitzeo zer akrobatikoa hitzen. Enpora guztien azkenian jogan itzaera daukuta da konektatzia, eta pasada zelan, ze aske sentitzen zaren. Ze lusatzen dozuna kulunpixuakin, ez duzu lortzen beste inun. Etzintzen gara. Geratzen gara hemen. Pilates Reformer, bere makinak ezagunenarekin, reformenarekin, egindako Pilates metodoa da. Josep Pilatesek bere metodoa garatu zuen, lehen mundu gerran Inglaterrako entrenamendu eremu baten zegoela. Han, ospitaleko oheak egokitzen hasi zen, soldadu zaurituak trebatu zitezen, jaiki beharrik gabe, oheatako malgukiak eta beste material batzuk erabiltzen zituen, resistentzia sortzeko eta horrela muskulatura aktibo mantenetzeko eta rehabilitazioa laguntzeko. Hortik sortu zen, gero erreformerra izango zen arren oinarrizko ideia. Erreformerra oso moldakorra da eta gorputz osorako ariketak egin daitezke, maila eta helburu desberdinetara egokituta, rehabilitazioa, fitnessa, kirolariak eta bara.
Hemen daukeu reformerra ditzen dana eta gero torrea. Orduan, hemen osatzen du karro batek, plataforma deitzen diola baita, eta hemen barra bat, bai non apoiau daizkegun bai hankak, bai beso, bai eskuk, eozterra gauza. Eta gero hemen ditugu hombrerak, bai burua apoiatzen dunen, sorbaldak hor apoiatzeko. Gero baita hemen ditugu bisokatxo bezala, hemen daizkela ariketakin, bai hankak sartzen barrun, bai besok sartzen, mila ariketa. Eta gero hemen, karroa dauke lotuta, muile batzuta, non hemen ikusten da kolore diferentekok diela, gorrik erresistentzia gehiena duenak, berdek pixa gutxixogo, eta gero horik gutxina. Eta orduan, segun ze ariketa, zailagoa edo errezagoa nahi baldin badugu jarri, jartzen dugu bai erresistentzia gehiago edo gutxixogo. Pilates reformerrek oinura asko eskaintzen dizkio osasunari. Jarrera hobetzen, korea indartzen, malgutasuna handitzen eta muskulu tonua modu orekatu eta seguruan hobetzen laguntzen du. Malgukien erresistentzia doigarrari esker indarra eta kontrola landu daitezke artikulazioan inpakturik gabe eta hori ezin hobea da egoera fisikoa hobetu nahi dutenentzat eta rehabilitazio prozesuan daudenentzat. Gainera, koordinazioa, adimen gorpuz lotura eta arnazketa kontzientea hobetzen ditu eta horrek estresa eta ungitzate orokorra hobetzen laguntzen du. Guko animar dugu betenok ezatzen dugun plantxa lateralea. Orduan, hemen jarriko dugu kalondoa eta eskue barran apoiauta, goiko hanka aurreko hombreran eta bekoa atzeko hombreran. Orduan, hasiko ga hemen ariketa egiten, lehenengoa hasiko ga nivel errezenetik zailenea. Orduan, lehenengoa izango da arnasa hartuz, karro eriki, aldaka despegau gabe, eta haizea botaz, karro haitxe. Burue, recto, eta hortxe. Gero, bigarren nivel bat izango zen aldaka gora egotzen. Orduan, arnasa hartuz, karro eriki eta aldaka gora ego. Eta haizea botaz, bera apoiau eta karro haitxe. Gero horrengo nivel bat izango zen belaunek baita altxatzen, orduan arnasa hartuz karro eriki, aldaka gora, belaunek gora, eta hankak luz estirau. Eta haizea botaz, bera belaunek, bera aldaka, karro haitxiz. Hor poliki-poliki kontrolauz, abdomena aktibauta, txilborra barru mantenduz, eta buru denbora guztin kolumnakin bat. Eta gero azkenekoz gehituko genion besoa. Orduan arnasa hartuz, karro eriki, hankak luze eta besoa gora, hemen eskumuturre sorbaldan linea igualen. Haizea botaz, bera eta karro haitxi. Pilates metodoa behar bezala egiten denean, jarrera berreziketarako sistema bikaina da, jarrera ona edukitzeak, itxura hobetzeaz gain, gure artikulazioan babesten ditu, eta molestiak eta lesioak prebenitzen eta arintzen laguntzen du. Jarrera osasungarria lortzeko, funtsezkoa da mugikortasuna eta muskulu tonifikazioa lantzea, gorputz egiturak, posizio anatomiko optimo eramanez, jarrera ona hartzea ez da soilik nolakoa den jakitea, baizik eta jarrera horri eusteko gaitasun fisikoa izatea eta hori entrenatu egiten da. Pilates makinekin indarra, oreka, koordinazioa eta malgutasuna modu seguruan eta progresiboan lantzen ditugu, oso tresna eraginkorra da eguneroko bizitzako funtzionaltasuna hobetzeko. Pilatesaren bitartez gorputzeko zenbait atal lantzen dira, baina bereziki korea indartzeko balio du. Baina zein atalek osatzen dute gorputzeko bloke hau? Zergatik da garrantzitsua kore indartsu bat mantentzea? Idoiak galdera honen erantzunak emango dizkegu. Korea berez da inglesetik datorren hitza eta hitz honek esan nahi du zentro edo nukleo. Orduan, esan daiteke, korea dela gure gravitate zentrun ingurun kokatzean gihar nukleo sistema bat. Eta bai gorputz ataleko mugimendukiteakon aktibatzen da beti koretik sortzen dien mugimendu hauek eta orekak eta koordinazioa mantentzeko ezinbesteko da muskulatura
multzoa da. Muskulatura ezberdinek osatzen duten ez da beti pentsatzen dugu abdominala diela, eta hauek die bai diafragma, muskulatura abdominal sakona, gero bizkarreko lumbarreko muskulatura, bizkarreko muskulatura sakona ere bai, eta bai zoru pelbikoko muskuluk eta gluteok bai. Ezinbestekoa da kore indartsu bat izatea esate baterako gure postura mantentzeko, eta gero esan bezala baita koordinazio eta mugimenduk aurrea eramateko momentun ezinbestekoa delako hau indartsu mantentzea hortik hasten dielako ekintza guztik. Egie da, pentsatzen deula abdominala bakarri diela korea lantzea eta abdominalak bai dutela lekua korea lantzeko momentu, baina ez di abdominala bakarrik. Ariketa global askon bitartez alde lortu korea lantzea eta nik normalen gomendatzet hasteko eta pilatesen asko analitikoki lantzen hastea gehien bat muskulatura abdominal sakona. Baina normalen ariketa globaletan lantzea ez dakarrik abdominalak iten. Abdominalak bai izango ziela lanketa honen parte, baina ez abdominala bakarrik. Kore ahul bat eukitzek eragin dezake koordinazio falta, oreka falta eta gehien bat posturan desegonkortasunak. Orduan, postura desegoki bat eukitzek arazo asko, gaixotasun asko ekarri ditzazke, sobretodo gehien bat izatea bizkarreko min kronikok, ze sendoa ez baldin badukeu gure fajadan hau bizkarren presio gehigarrik ematen die, presio hauek ez di ondo doitzen. Orduan, ematen da gaixotasun ikona bizkarreko mina. Pilatesen funtsa korea da, orduan beti korea lantzetik iten dira ariketak. Pilatesen gehien bat lantzen da buruzora etzanda eta hor sentitzen dugu ondo nola aktibatzen dugu bai ez abdominala bakarrik, bai zoru pelbikoko muskulatura eta hortik abiatuta sortzen ditugu eta egiten ditugu ariketa desberdinek. Korea ondo lantzeko zenbait gauza eduki behar ditugun kontun egie da beti balorazio baten bitartez eta profesional baten bitartez hobeto ikusiko dugula, baina ez duk ikusteko aktibazio bat ez dula, nik gomendatzen dut buruzgora etzanda, arnasketakin batea, arnasa botatzeakon saiatzea saietxak isten eta esfinterrak isten baita zoru pelbikoko muskulatura aktibatuz kremaira bat itxiko genu ez dela. Orduan guk sentitu barra daukeu, beti presio txiki bat bai abdominaletan eta bizkarrezurra neutro mantentzen dugula, hau da, kurbatura lumbarra ez dago ez kurba haundigi edala anteversio posizio baten edo kurba gutxituta buruzora sentituko genuke aplastauta gukeula kurba lumbarra, orduan posizio neutro baten mantendu beharko genuen, ez kurba haundituta, ez kurba txikituta. Gehien bat pauso hauek ondo jarraitzen baldin badituzu, seguraski aktibazio egoki bat iten egon gozea. Gero ariketa iteko momentun oso garrantzitsua da ikustea txilborra ez dela kanpo batatzen. Txilborra mantendu barauke barrun ezin da pepino bat ez dela tripa kanpo batera. Eta gutxi gora bera hau da garrantzitsuna kontun hartzeko. Azkenen kore sendo batek egunerokotasunen emango digu bizimodu hobe bat. Bai bizkarrezurreko mina gutxituko ditulako eta bai gure postura hobetu eta koordinazio mugimendun baita askatasun eta erreztasun handigoa emango digulako. Pilates reformeren korea indartzeko, bizkarrezurra mugimendu plano guztietan lantzen duten, ariketan erabiltzen ditugu, flexioa, luzapena, erratuazioa eta lateralizazioa, hasteko muskulatura sakona aktibatzen dugu, hori baita egonkortasunaren oinarria eta ondoren muskulu handienak eta azalekoak integratzen ditugu, lan osoa eta funtzionala lortzeko. The 100, short spine, massage, twist, bridge eta plank bezalako ariketak oso eraginkorrak dira, egonkortasuna, indarra eta kontrola
dakartelako hainbat planotan. Giltzarria barrutik, kanporatz aurrera egitea da, beti ere lerrokadura eta arnazketa ona mantenduz. Bai, Pilates Reformer oso modan jarri da azken urtean, gero eta jende gehiagok bilatzen ditu entrenamendu eraginkorrak, baina gorputzarrekin ardutsuak eta reformerrek hori eskaintzen du. Indarra, malgutasuna, oreka eta jarrera hobetzen ditu, inpakturik gabe. Hor, arnasa hartuz, karroa iriki eta besoa luz egora, eskumuturre sorbaldaldina igualen. Hoi da. Eta izea botaz, bera eta karroa itxi. Ingo deu berdine, baino behin karroa irikita, goiko besoa azpitik pasa. Krudau, gero gora berriro, eta bera eta relajo. Gaurko bizion saioa hemen bukatu da, baina zure gorputzak mugimendua behar du egunero. Luzatu, ibili, arnasa lasai hartu, bizitza osasuntzua ohitura txikiak hartuta hasten da. Hurrengo saiora arte, bizion!